Dutxa. Ze invento ederra, Baina badakizue 10 minutuko dutxa bat hartuta 200 litro ur erabiltzen ditugula? Alegia, 100 egunetan eratzen dugun ur kopuru berbera? Ez alda hain preziatua den ura alperrik galtzea. Batzuek ez dutxatzea erabakitzen dute, baina ez dizuet gomendatzen, eta are gutxiago ni bezala kirolariak bazarete. Badago beste trikimailu bat, kontatuko dizuet. Abesti labur bat aukeratu behar da, alaia eta gustokoa. Abestiaren lehen estribilora iristerako, eman xaboia bazter guztietan. Eta abestia bukatu aurretik, gorputz osoa ureztatu. Abesturekin ezakezu laguntzen badizu, baina kontuz deskonzentratu gabe. Hau egiten duzun aldiro, 100 litro ur aurreztu ditzakezu. Astean, 500 baino gehiago. Eta urtean itxaso oso bat. Orain, zure txanda da.